Kontuen ganberak Iruñeko udalaren iazko kontuak aztertu ditu. Txostenak dioenez, udalak 204 milioi gastatu eta 216 bildu zituen. Gastuetan nagusia langileria da, ia 100 milioirekin. Ohiko ondasunetan 70 milioi gastatu ziren eta inbertsioetan 14. Iruñeko udalak 1629 lanpostu ditu. Horietatik 700 baino gehiago bete gabe daude. Gehienak aldi baterako kontratazioaren bidez betetzen dira. Txostenak kontratazio tasa handia jaisteko gomendioa eman dio Iruñeko udalari. Diru sarrerei dagokienez, ohiko transferentziek 104 milioi egiten dute. Zuzeneko zergek 58 milioi eta prezio publikoek 33 milioi. Udalaren kontuek ongi islatzen dute finantza egoera. Legezkotasunaz ere aldekoa da iritzia salbuespen bat aipatzen bada ere, iraupena amaitua duten kontratuek sorturiko gastua hain zuzen. Iruñeko udalaren finantza egoera ona da. Iaz 18 milioiko aurrezkia lortu zuen. Zorra 55 milioitan dago, aurreko urtean baino 9 milioi gutxiago. Udalak diruzaintzako soberakina ere badu, 22 milioi hain zuzen, 2018an baino 7 milioi gehiago. Datu eta adierazleak onak badira ere, txostenak COVID-19aren eragina aipatzen du. Itxura guztien arabera, udalaren finantza egoerari kalte eginen baitio.